Eta aktualitate azido honetan, pentsatuko duzu zeri buruz hasiko gara hizketan. Manu Txao, Euskal Herrera itzuliko dela eta desagertua Arrasaten agertuko da. Hori bai albistea eta aitzakia gutxi falta zaigulako, Donostiako Piratek Zurriolan eskaini zuten super makro kontzertu horretako irudiak berreskuratzeko. Pase lo que pase, sea lo que sea, próxima estación, esperanza. Próxima estación, esperanza. Se fue Salamanca. Izan ere, izue, itxaropena beharko dugu bai, ze bestela, ez dakit nola ekingo diogun, datorren ustezko oporraldeari, agur, kazetarion oporraldeari eskerrik asko Sánchez jauna. Seré breve y trataré también de ser muy... Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece... Eta pentsatuko duzu, oporraldia izorratzea izan ote da helburua, eskuin muturra geldiarazi, eta akaso uztailaren 23an data hau ezarrita 18 de julio batekin izan du gure Sánchez presidenteak? Edo nola ere, bazan egiten, kanpaina noiz den hastekoa. ¡Gora San Fermín! Bai, baina horrela ez dakit ez dauka halako emoziorik. Zer behar du benetan gure herriak? Badakizue zer behar du Euskadik? ¡Gora San Fermín! Eta kitxo! Analisiari tarte bat egitea ere bada helburua tarte honetan egiten dugun ez dakit gauza bizarro hau. Sare sozialetan ikerketan arituta, zer kristo gertatzen ari ote da Espainiar estatuan? Zer nolako eragina izango du Euskal Herrian? Eta Katalunian, zer nolako geroa datorkigu hauteskunde kanpainako emaitza urdin horiek ikusita. Argi, mapak beti engainatzen duelako, baina datorrenaren nolabaiteko aztarna aurreratzen digu eta horrek beldur pixka bat ematen digu. Sare sozialetan ikus daiteke bat baina gehiago kezkatuta egon badagoela. Isabel Díaz Ayuso, querida, afirmó en la Asamblea de Madrid que el cambio climático, pues nada, esos son ciclos. Y que por tanto, pues no se puede ir contra la evidencia científica, que como son ciclos, pues proponía una medida, atención, que es llevar la naturaleza y salud a todos los vecinos y a familias. Y que lo íbamos a hacer, pues de esta manera. Tú en tu piso ratonera de 35 metros cuadrados interior, pues te anima a que pongas una planta por balcón, fíjate, resuelto, activista por el cambio climático. Pero ezaguna izan delako Ayuso andere eskuindarrak egindako proposamena aldaketa klimatikoari aurre egiteko, jarri ezazu lorontzi bat eta barruan landare bat ezakigu plastikozkoa, ala egitazkoa den proposatutakoa, baina aizue, bozkatzaileek benetan baote dakite ze bozkatzen duten. Luego da igual, pero luego da exactamente igual. Ven esta gilipollez de las plantas u otras muchas, o lo que dijo el otro día con un canutazo que fue como, mira, da igual, que le hicieron una pregunta y dijo, mira, da igual, es que no me molesto ni en contestarte. Es como, que no eres una colega de mi sobrino, tío. Izan ere, ikusi besterik ez, azenolako estilo zarraplasteroa daramaten hainbatek, eta sare sozialetan bakarrik ez kanpainan ofizialki hala aritu dira. Eres una representante pública, pero la peña, o la peña despolitizada, o cierto tipo de peña, ve esto y dice, me siento conectado, eres como yo. Como diría mi abuela, un genario en el balcón. Eres demasiado humana. Akaso, bai, gehiagizkoa ez da, gizakiegiak izango ote gara, eskuin muturrarekin bat egiten ez dugun guztiok tira. Aktualitateari begira jarrita, eskerrak aste honetan behintzat, bestelako albisterik izan dugun, eta jabetu edo behintzat kosmoseko irudi batzuk ikusteko aukera izan, besteak beste, badirela izar batzuk, badirela planeta batzuk, eta gu geu ere unibertsoaren parte garela, materiaren parte, energia, tira, isilduko naizen, ni nire honi ere ez dakita aguantatzen ote naizen, aste arraro honetan, baina izue, zu eta gar, hortxe, izango ditugu, betirako eta gure zorionerako. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 gradu zentigrado ingurukoa da.
Garri izan da izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Exoplaneta berriz superlur bero bada, eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbil eta azkarra da. Planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama. Temperatura horrek exoplaneta bizigarri izatea ekiditen du, eta hortik beretzat proposatutako izena, su. Oro har astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada, su eta gar.